Dagoeneko eseri zaizkigu, alako batean sartu dira, eta hemen ondoan eseri zaizkigu gaurko bi kritikariak, aipatu dizuen bezala, Gorka Berezi Artua Argiakoa eta Angel Aldarondo, zinemagile, baina berriarako ere idazten dabilena. Kaixo biei? Kaixo. Kaixo. Gainera, bueno, nekea nabari dizuet, baina ezakit oso nekatuta zaudetenea, zuek esango dira zuet. Bai, bai, ja festivalaren puntu honetarako nekatuta ez dagoena, ba, ezakit, ze vitamina hartzen dituen, ez? Egun bada baten bat. Nekatuta, bai, baina, ja posik, ja amaitzen amaitzear dago, eta, bueno, gora, gora tortzen dira. Eskotan, epatzen dugu zinemaratoia bihurtzen dela askorentzat, agian zinemagile bezala ikusle bezala tortzen dela nintzatez, baina kritikarientzako bai da nahiko gogorra. Sail ofizialen jarrepena egin duzue, egiten ari zarete, oraindik anokrez banago bat falta zaizue ikusteko, orokortasun batean, sail ofiziala hartuta, gerora banamaran joango gara, baina ze iruditu zaizue, ze maila? Ba, nire itxura batean eskaintza orekatua iruditzen zitzaidan, baina gero egia da, aurrera eginela iruditzen zait pixkanaka ondoratzen joan dela, ez? Bai, bai guztiz ados, oso ondaz izan, baina pixkanaka, ba, majestien aria maila, eta gaur ez dakit falta gana hor esperantza guztia ditut, baina, ea. Eta sariaren inguruan ere galetuko dizuet, Emily Watson aktorea ezagutzen duzue, gustuko duzue bere lana, jarrepenik egin diozue? Hore, pelikula askotan bai ikusi ikusten duzula, ez? Ezakit, nik impresio daukatala ere, ezakit bera ote zen lehenengo karta urten Donostia saria jasotzeko. Freeheld sail ofizialean egotea eta Julian Moore hor egonda, ezakit ez ote den agenda arazoren bat egon. Bai, agenda arazoa izan da. Bai, Emily Watson aktore ezaguna da, oso ona da, berez. Baina igual txiki egia, ez? Gaina bakarra, sari bakarra da, beraz, ba, eska xumea. Bueno, aipatu dugu bentsat, jasoko dura saria, emango diote eta hor gelituko da Donostiako Zinemaldiaren historian. Joko bat, proposatu nahi dizuete segidan, kiniela zaleak batzutan bihurtzen gara, bat zera astea bukatzen denean, eta halako bat planteatuko dizuet. Sail ofizialeko filmak aipatuko dizkizuet, banan-banan, eta labur, zenbaki bat, batetik hamarrera, eta hitz bat, nolabait ezaugarri moduan ero, azpimarratzeko eskatuko dizuet, ea nola ateratzen zaigun joku hau. Bueno, hasiko naiz, prest? Bai, bai, bai. Truman. Zenbaki eta hitza, sei eta emozionala. Nik bederatzi bat emango diot eta... Buelta eman diozu zenbakiari. eta borobila, bai, komedia borobila. Sunset Song. Zortzi terdi, klasikoa. Akademizista, eta puntuazioa... Basta, zazpi bat edo... Baina arte, gerrarako zaudete. Jarraituko dugu, zailena, Amama. Amama? Zortzi terdi ere bai, eta... Bueno, hitz batean esateko, jode, zaila egiten zait. Arriskatua. Baita. Bietan ados. Ba, bueno, sortzi bat, emango nioke. Eta, bueno, ba, poetikoa, ez dakit. Poetikoa. Agian, bueno, horretzik bat. Bale. Hor, pentsatu duzut ez duzuzan. Sparrows. Sparrows. Zazpi bat, intimista. Nik Sparrows asko gustatu zait. Eta sortzi bat eman, bueno, eman nion ja. Eta, ez dakit. Itza. Pentsatu itza. Eta esan. Ona. Baina txikia da, baina ona. Jarri dugu, Evolution. Evolution. Beste zazpi bat eta inkietantea. Nik zortzi bat emango nioke eta ez dakit hipnotikoa. Hipnotikoa. High Rise. High Rise. Behar bat gehien sartu zaidan alen momentu amaitzat hori izan da, beratzi bat emango diot eta esango dut erokeria. Ez dakit ados egongo den, Angel. Ez dakit ez diot entzun. Bederatzi bat eman dio. Ezko, ba, nik bos bat edo sei bat, bueno, etxipena. Etxipen hori. Bakemono noko. Bakemono noko. Bueno, zazpi terdi eta naifa. Naifa? Ba, ez dakit ondo da, sei bat eta... Bauri, anime klasikoa. Anime. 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 El Apostata. El Apostata. Bost bat eta... ez dakit.
ez dakit. Ez dakit. Ez dakit da hitza, bai. Ez, vale. Ba, zazpi bat eta frikia. Oso adosta dut, eh? El rei de La Habana. El rei de La Habana. Lau bat eta, bueno, hitz bakarra ez, galdutako aukera bat iruditzen zait. Hiru bat eta ez daukat hitzik. Bueno, free held. Free held. Lau bat ere eta, bueno, ba, lehen esan dako, ez? Donostia saria. Ondoratzen dijo, a ver, Angel. Nik bost bat eta, bueno, beharrezko telefilma. Le Chevalier Blancs. Chevalier Blancs, beste lau bat... Ondo guaz, bai. Nora eza? Nire guztatik zait. Zazpi bat eta... Eta ez dakit, zuzena. Urrengoa, Moira. Moira. Bost bat, beste asko bezalakoa. Moira, Manuel okuda. Osa, irabazteko perfektua izatea. Eta puntuazioa, ez dakit. Bost, edo, sei. Bost. Back to the North. Back to the North, hau da, Xiang Bei Fang, alegia. Ingeles esan hau ulertzeko. Bai, hiru bat, bueno, argazkia oso polita. Xinatarra? Bai. Bi bat, bi. Eta... Latza. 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 Latza baino modu txarrean, ez? Bai, gaztuna. Un día perfecte per volar. Mastikatu baldin baduzu, eh? Da, sei bat oso txikia. Berdin, bai. Sei bat eta... Baina ez dut ondo prozesatu, baina... Minimalista. Bat falta zaizu eta beraz beste bat sartu zerrendan. Ingeniariak. Ingeniariak. Bikaina. Sublimea. Bai, xulana. Puntuazioa baita? Puntuazioa nik emango diot, amar bat. Nik amaika, bai. Amaika bat. Amaika telebistan gaudu. Eta orain bustitzeko gara, ja, Motilak. Badakit bat falta zaizula ikusteko, baina urrezko maskorra. Uste duzuena, esan, alegia. Zein jasoko duenez, zein jasotzen nahi duzuen, mm. Zein jasoko duena? Esparrausek, paprika estinek bere lana egingo du epaimahaian, nire ustez. Ez daukat ideiarik ez. Busti, osa. Busti. Angel, busti martzen. Ez nahiz, da, bustiko nintza, baina... Ez da, git, ba, iguala, mama, zetxik ez. Bai, ez eh? Aurten, bai, oso zaila da, aurten igartzen. Ni normalean igarriten dut, baina... Ez ka, aurten, ez da, git. Bueno, ikusi duguna da mintzat, puntuak eta ematen onzatenean, ondoratzen joan zaretela ere bai. Puntuazioan, beraz, argi dago esan duzuena... Truman, baina ez que ez dute zaritu, orduan. Ez du uste. Truman aktoreren batek, sariren batera emateko ez dela pelikula txarra behar bada. Baina pelikula bera, baina niri ere kosta egiten zait. Berak aipatu da mamak irabazi ezakela, sarien artean egon daiteke zerbait mama barentzat? Bai, adibidez, argazkiaren saria mamak eramatea posible da ere. Naiz eta, bueno, ikusi, igual saile ofizialen argazki nahiko bueno, elegantea daukaten film bat baino gehiago ikusi dugun, ez ezakit. Bai, nitz, ni, bai, bueno, hori nik izan dizut hor kamaratzean. bai, argazkilaritzak oso ona da eta benetan zaritzeko modukoa, baina hor txinatarra hor dau piston argazkiakin, beraz, baina bai, oza, baliteke horre bat baita. Ikusteko ze, falta zaizuenak irauli ezake zuen apustua edo ez? Zein? Les Demons irauli ezake? Ia, nik ez. Eta galduta, unik betza galduta nagustiz. Buru alerta gaina daugat eta ez dago. Baina, auskalo, ez? Osea, ez dakit, orain arte ere, bueno, ez dakit, aurrikuspenetan behintzat itxura nahiko ona zeukaten gauza batzuk ere erremediori gabe ondoratu dira, beraz, bate daki. Auskalo. Ba, lan egiten utziko zaituztugu, bai Gorka eta bai Angel, falta zaizuna bukatzeko, eta tira, espero dezagun, etzitik aurrera edo pixka horren duxeago berreskuratzea osasuna, eta ondo ikusi nahi zaituztugu, ondo zaudete, baina hobeto. Ba, eskerrik asko. Berdin, eskerrik asko.